Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur pozik nago, nire animal kutxun baten mundu eguna delako. Gaur ekainak 7 sorbeltzan mundu eguna da. Sorbeltzak gezi formako txori txikiak dira. Agian horregatik beren bizitzaren zatirik handiena airean bizi dute. Lo daude planeatzen duten bitartean. Egan daudela izatzen dituzten insektuek elikatzen dira eta egan apareatzen dira. Baina gehien liluratzen gaituen datua honakoa da. Sorbeltzak lehen aldiz egan hasten direnean ez dira gelditzen bizpahiru urtez. Lehen egaldi horrek 36 hilabete iraunditzake pausatu gabe. Denbora hori guztia egan pasatzen dute. Sorbeltza izan banitz, sorbeltzen artean, loak hartuko nindun amaren batean. Sorbeltzak lo hartzean egan segitzen du, zauriak sendatzeko airea uzten du. Begoak estindu eta euritan berken du, maitasuna zeruan egiten omen du. Beste modurik ez da gaztigatzen digu. Sorbeltzak egan hasten direnean ez dira gehiago gelditzen, eta idazle batzuk idazten hasi eta bizi guztia ematen dute izkiak josten. Mendi gainetarik agur eskualerria, xuri, perde, gorri, agur sorlekoa. Holaxe duzu eskaintzen beti zure irria, mendez mende baituzua txiki, zure mintzaira garbia. Hortakotz daude egun ere osoki eskualerria. Itsas bazterretik ere agur sorlekoa, zurekin daukazu itsaso handiaren oihua. Gaurko egunez hiltzen hitz hauen egilea, Manes Pagola, idazle, abeslari eta politikaria. Maitia zurekin nahi zintuzke ere nerekin, baina gaurko sedia ezin daike. Egun abestitik gora sortu zituen Pagolak, tartean azken dantza eta urtsintxak, Pantxo eta Peio kantariek bereziki ezagun egin zituztenak. Ez dok 13 taldeak bagabigaiga ikuskizunarekin izandako arrakasta ikusita, Ipar Euskal Herrian antzeko zerbait sortzea autu zitzaion, 70ko hamarkadaren hastapenetan. Horrela abiatu zen, Zazpiribai ikuskizuna sortzeko bidea. Pagolarekin batera, Pantxoa Karrere eta Peio Hospital, Ugutz Robles Arangiz, Iñaki Urtiz berea, Patxik Arramuzpe, Benito Lertxundi, Xabier Lete eta Lourdes Iriondo bildu ziren egitasmo hartan. Musikatik kanpo herrigintzan eta politikan ere aritu zen. 1978tik 1972 bitartean Enbata mugimenduko kide izan zen eta iparraldeko Eusko Alkartasuna alderdiko idazkari nagusi ere izan zen. Gainera, Elkar argitaletxearen sortzailetako bat ere izan zen. Sortzaileak Ipar Euskal Herriko 20 gazte izan ziren. 9 emakumezkoak eta 11 gizonezkoak. Manes Pagola izan zen ideiaren bultzatzaile nagusia Gexan Alfaroren laguntzarekin. Gainera, Seaska elkartaren sorreran ere parte hartu zuen. Lepoan hartuta segi aurrera, lepoan hartuta segi aurrera. Gazte bat lurrean argitu dugu, lore gorriz beterik olgoa. Burdinen artetik igesi dator, euskal gazteriaren oihua. Urtinak eskuak elgar gurutza, egin taburutza denak batera. Begira kasualitatea, gaurko egunez jaio zen Seaskako lehen irakaslea, Libe Goñi. Ikasketak amaitu eta irakasle praktikak Elbira Zipitriaren ikastolan eta batez ere Karmele Esnalenean egin zituen. 1979ko otsailean Ipar Euskal Herrira heldu zen Donibane Loitzunera eta Seaskako lehen irakaslea izan zen. Lehenengo Argitxu Nobliaren etxean eta Arrangoitzeko ikastolan ondoren. Bere bizitza profesional osoa ikastolen zerbitzuan eman ondoren, 2002an Reiki munduan sartu zen. Eta 2021an Ar 3 minutu zuretzako liburua argitaratu zuen.
Eta idazle batetik bestera. Gaurko egunez hil zen Dorothy Parker idazle estatubatuarra. Vanity Fair eta The New Yorker agerkarietan argitaratu zituen lehen kontakizunak, A Month of Saturday lanean bilduko zituenak gero. 1926 urtean plazaratu zuen lehen bertso bilduma. Enough Rope, Sunset Gat eta Death and Taxes bertso bildumak argitaratu zituen ondoren. Big Blonde kontakizun liburuari esker sari bat eskuratu zen urrengo urtean, eta Lament for the Living eta After Such Pleasures kontakizun liburuak argitaratu zituen ondoren. 1993an bere bigarren senarrarekin batera idatzitako istorioetan oinarritutako filmeak egiten hasi zen. Haietako bat da A Star is Born, izar bat jaio da filmea 1997koa. Gerora film horren beste 3 bertsio ere egin dituzte. Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there something else you're searching for? I'm falling. In all the good times I find Pelikula musikal honi esker idazletatik abeslarietarako jauzi egingo dugu. Gaurko egunez jaio baitzen Juan Luis Guerra, dominikar abeslari eta musikagilea. 35 urte baino gehiagoko ibilbidearekin 30 milioi disko baino gehiago saldu ditu, eta hainbat sari irabazi ditu. Tartean, 27 Grammy Latino, 2 Grammy estatubatuar eta 11 Latin Billboard sari. Eta gure ereserkia izan zitekeen abestia ere sortu zuen. Ojalá que llueva café. Izen bereko diskoan Afrikako doinuak eta merengean astu zituen. Ojalá que llueva café en el campo, que caiga un aguacero de yuca y té, del cielo una harina de queso blanco y al sur una montaña de berro y miel. Oh, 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 ojalá que llueva café. Egin dezala euria bai, hau da bero hau. Kantauri isurialdean temperaturak beste koska bat egin du gora eta ja beroa gorrotatzen hasia naiz, Eskerrak gure estudioan, gure laborategian fresko gauden. Eta azzen olako gonbidatuak datozen. Kafea izotzarekin eskaini beharko diegu. Eta ojo ze, are freskoago egongo gara, fantasiaren munduan murgilduko bai gara gaur. Einaute Lorrieta dator, gure elkarrizketa akustikotara, eta ojo ze, nailonezko sokadun gitarra ekartzeaz gain, eta ez dut spoilerik egingo, beste musika tresna berezi batekin ere etorri da. Bihar 111 Akademiaren saria jasoko du Arantxa Urreta Bizkaiak azken etxea liburuagatik. Akademiako arduradun den Amaia Goikotxearekin hitz egingo du. Eta doinuetatik haratago tartean Eneko Sierra ezagutzen duen entzako, esango dut Lauteiatu abestia hoberen kantatzen duen pertsona dela, bizitzan ezagutu dudan guztien artementzat, eta gaur bere abesti kutxunak ezagutzeko aukera izango dugu. Ekainak 7 ditu, gaur asteazkena da, eta hau bigarren kafea da. Zuekin look berria estrenatzen Gartxotun zein letona. Arratsaldeon, bai, badakizue heldutzen hasi naiz. Akaso, ez da gutxiagore. Goiza libre neukan eta hain 0tik 10 joateko joera daukat, goiz libra eta pelukeria, etxetik gertu eta hala izan zan, beste munduko arrazoik gabe. Eta zuekin Julen Goikotxea horregozo, bere lukean berrikuntzarik gabe. Eta la hobe, arratsaldeon. Ni Goiuri Ezeiza Arrandia naiz eta bai, nik ere ia mozu beharko nuke bero jasan alizateko.
Esan bezala, arratsaldeon eta ongi etorri guztiok, bigarren kafeak 603. saioa du, ekainak 7 eta Juan Luis Guerra entzun dugunez, dantzatzeko gogoa piztu zaigu eta goxuan salsak beti dantzan jartzen gaituenez, lorak eskaintzen abestia entzuten ari gara. Ubixok olazten lagunekin ginen taparkien. Arratsaldeak 4 eta 16 minutu eta 16 segundu ditu, eta horrekin maite dutak elkarbanatuko ditu bixi-bixi gure gonbidatuak badatoz, eta Julen Goikotxear Bagoza, zer maite duzu? Nik maite du telefonoak jotzen duenean, telefonoak ja deian marroi kolore hartzen duenean, eta gero hainbesterako ez denean, nolabait esateko. Dei horiek maite ditut, nolabait esan dute, gartxot barkatu. Espero nuen dei bat, abisatu zidan pertsona batek, deitu godia datozen egunetan, eta bazeuke hau, elan mordo bat, eta ez dakizer da, esan nuen, iritsiko da dei hori, eta halako batean gaur goizean iritsi da deia, telefonoak kasik ere dardarka hartu dut, eta konversazioaren hasiera hori izan da, fleporaino haude, ez dakize, eta gero azkenean, marroia ez da hainbesterako marroia izan, beraz, maite ditut, beldurra ezurretaraino sartzen dizuten dei hoiek, eta gero azkenean gauzak ez direnean hainbeste komplikatzen. Amaitu jantzo bizi zen. Horren ari da, Julen, galdera azkar baino. Zu, eta Goiuri, zu ere bai, zu zertzea, zenbaki ez ezagun bat deika ari zaizunean berea hartzen duen klub horietako, hau da, ni, edo justo pixkatola mesfidati egia den jende horren klubekoa. Hau da, ni. Bigarren talde hori, egia da, zenbaki ez ezagunek deitzen didaten kasurik gehientsuenetan dela edo... Spama edo zera. Baina gaur egun mobilak abisatzen. Hoi egia. Bai. Oso mobilzarra zeukeat eta horregat izango, baina. Ja, nik hola, zenbaki ez ezagun bat eta spamaren hola alarma gorri hori ateratzez danean, bere alartzen duzen batek daki. Eta orokorrean ze izaten da, albiste ona edo albiste txarra? Julenek esan duenan kontrakoa, marroi bat, beti, baino osua gainea. Gero betze ez da noitakoa. Eta zer maite duzuzu, Gartxatun Sainletona? Nik gaur pasazait oso kirola egitera erintzela oso gauza berezi bat, eta hori da nire maite dut zen. Nik uste nuen, maite dut mundu baino listoagoa edo beste jendea baino listoagoa zehala uste dezunean, eta bapataren mundua etortzen da, eta esate dezun, itxilik hona, baizea. Nik baneukan alako truko bat, kirola egiten duan, kiroldegian, nola esaten da, takillako giltza, ez? Bazkenean kirola egiteko arropak normalen, nik dudan etxean, kulote ozea betan boltxilloik ez dago. Eta orduan beti eskuan edo nola, ez? Eta nik ustez nuen nik asmatutako, eta orain esango jazu. Teknika bat? Eta gaur jata horrein nintzen flash, eta flash, eta derrepente parekoa ikusi diot nik iteeten gauza berdina indazekala. Eta gehiatu naiz alako, maite izan den sentsazioa zen gehiatu naiz. Hain listoare naiz, baina... Utziko jazu asmatzen teknika zein den? A ber. Zapadien lokarrietan sartzen zen. Bai! Gartxot! Hori aurrera ibiltzea baino zarragoa da. Gehatu naiz txoixo bat bezala, hola, nere zerebroan. Ez dakizik izangoan urrengoa, biters taldea ez dautzaldezu. Baina ze politia izan den, zuretzat maite duta dela, unibertsuak erakustea zuri etzarela uste bezain azkarra, eta ez maite dut eza. Agian beste norbaitek esango luke, maite dut eza da niretzako. Niretzako ez dago txiki, unibertsuaren aurrean txiki sentitzea, baino gauza handia hori. Sarreran aipatu dugu eta gaur sorbeltzen mundu eguna da, eta nik maite dut animalia txiki horien historioa pila bat gustatzen zait, pila bat liluratu ninduen irakurri nuenean, hori beraien lehenengo hegaldietan jaio eta hilabetera egan hasten direnean 3 urtez egan egiten dutela eta ez direla gelditzen, eta egan eginez ikasten dutela egan egiten. Eta zoragarria iruditzen zait, baina are zoragarriago iruditzen zaitzen, nik hau deskurritu nuen duela 2 urte, eta zoragarria iruditzen zait pentsatzeak oraindik horrelako historio bitxi pila bat geratzen zaizkidala ikasteko, eta 1000 gauza daudela oraindik
liuratzeko gaitasuna edukiko dutenak eta hori izugarri iruditzen. Eta nola denen, niri ere pasa zait informazio ematen ari zinela, beti olako gauza liuragarriekin ere gizakiekiko simila bezala egiten dugu, eta izu irutzen. Nik horrela 3 urte esan dezunan, 3 urteko egaldia, lehenengo gauza zen, ezote den, nola esaten dute maitasun erromantikoaren iraungitze data ere hori dela, ez? 3 urte eta gerotan, venga, jute, más o menos, baino. Bai, egia esan, gora animaliak eta beraien misterio guzti horiek. Eta gorago, ze aurrera egin behar dugu gure lehenengo gonbidatuarekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zurekin ere bat egin nahi dut maite. Arantxa Aurreta Bizkaiaren azken etxea eleberriak jasoko du bihar arratsaldean 111 Akademiaren 2022ko saria. Akademia kidek euren bozkekin ematen duten epaia izaten da eta urtean zehar euskaraz argitaraturiko libururik onena aukeratzen dute. Manuel Arramendi Kultur Bazkunaren ekimenez banatzen den sariak izendapen ezberdinak izan ditu urteetan zehar eta aurtengoa 27. ekitaldia izango da. Bihar, 7etan Amasa Bilabonako Ika Txakolindegen egingo den ekitaldiaz eta bozketez hitz egiteko, 111 Akademiako koordinatzailea den Amaia Goikoetxe Orbegozo gonbidatu dugu bigarren kafera. Arratsalde on eta ongi etorri Amaia. Arratsalde on eta eskerrik asko. Dena prest biharko? Bai, esango nuke baiet azken detailetxoren bat faltako zaigu behar bada, baina gehiena eta garrantzitsuena prest dugula esango nuke. Amaia, esan dugu 27. hainbat izendapen ezberdinekin, ari da sarik eta bere bidea egiten? Bai, kontuan izan da gainera oso ekimen lokala edo zela, sortu zenean, kontuan izan behar dau beterre izondo baiaran martxan jarritako ekimen xume izan zela, garai hartan 30 bat irakurlek posta arrunt bidez bidaltzen zuten botoa saria aukeratzeko, eta irakurleiek denak aipatu eskualde horretakoak ziren. Eta pixkanaka, irakurle gehiago batzen joan ziren ekimenera, eta momentu batean pentsatu zen, behar bada maila nazionala ere eman behar zitzaiola ekimenari, ezta? Eta horrela iritsi gara poliki-poliki, Euskal Herri osoan ematen den sari bat. Euskal Herri osoko irakurleek hautatzen duten sari izatera, bai. Esan dugu, Akademia kidek beraien botoekin hautatzen dutela libururik onena, beraien aburuz behintzat onena den liburua, aurten Arantxa Urreta Bizkaiaren azken etxea liburuak jaso du sari hori, konta iguzu, nola izaten da bozketa prozesu hori? Bai, begira, behin urtea amaitutakoan, urtarrilaren erdialdean jartzen dugu martxan lehenengo bozketa prozesua, bai? Orduan, akademiak idei eskatzen dieguna da, urtean zehar, aurreko urtean zehar irakurri dituzten liburu guztien artetik, gogokoen izan dutenaren aldeko botoa bidaltzeko. Zeko bai esaten dugu, sari hau dela, irakurlei gehien gustatu zaien liburuari ematen zaion saria, gogokoen izan duten liburuari ematen zaiona. Orduan, lehenengo bozketa txanda horretan, irakurle bakoitzak, esan bezala, gogokoen izan duen liburuaren aldeko bozka ematen du, eta normalean, lehenengo bozketa txanda horretan ez da saridunik izaten, botoak nahiko sakabanatuta etortzen baitira. Orduan, bigarren bozketa txanda bat martxan jartzen dugu, lehenengoan bozkatuenak izan diren 5 liburuekin. Eta gero nola baitere, 5 liburu hoien artetik ateratzen da edo oraindik ere izaten da beste galbae bat? Gehienetan beharrezkoa izaten da beste galbae bat. Horre akademiaren arautegiak dio, bigarren txanda horretan jasotako botoen 40% bereganatuko lukeen lanik balego, zuzenean lan hori izendatuko genukela urteko saridun bigarren txanda horretan. Baina normalean ez da alakori gertatzen, salbuespenen bat edo beste izan den arren, eta orduan, bigarrenean boto gehien jasotako biak, azken txanda edo finalera pasatzen ditugu. Esan dugu, Arantxa Urreta Bizkaiaren azken etxeak jaso duela urten saria, badakigu baita ere akademiakidek boto ematearekin batera urtean zehar liburuen iritziak bidaltzeko aukera ere badutela, zer ikusi diote akademiakidek liburu honi?
Alde batetik, hainbat irakurle liburuan kontatzen denarekin identifikatuta sentitu da, jaso dugunaren arabera, adibide bat jartzearren. Liburuan momentu batean, protagonistetako bat adinekoen egoitza batzen inguruan da bilenean, esaten du egoitza biei buruz. Ez da tristura, ez ere zabaizik, besterik gabe ahaztu egiten zaie nortzuk diren, ez ordea nortzuk ziren. Irakurle batzuk diote alako esaldiekin eta alako hausnarketekin identifikatuta sentitu direla. Nabarmendu duten beste gauzetako bat, liburua, Arantxaren kontaera izan da, kontuan hartu behar da elkarrizketarik ez dagoela, eleberrian, baina nabarmendu dutena da, hori ez dela inondik inora oztopo izan narrazioak gozatzeko, ez da, egileak horretarako duen abileziari edo trebestiari esker. Eta gero azpimarratzen duten beste gauzetako bat da, historia oso interesgarri gertatu zaiela, baduela misterio puntu txiki bat irakurleari jakimina horre pizturik mantenarazten diona, eta horrek liburua oso erakargarri egin diela. Askotan esaten da ez, idazleekin eta horrela jendeagri sariak eta errekonozimenduak batzu itzizkila askorik gustatzen, Arantxari saria jasozenaren berri eman zeniotenean, pentsatzen dugu pozik jasoko zuela, ez? Bai, oso pozik, dudarik ez. Gainera, sari honen kasuan denek hori azpimarratzen dute, irakurleek hautatzen duten saria dela, irakurle arruntak dira saria bautatzen dutenak, guk ez diegu inolako baldintzarik eskatzen akademian parte hartzeko, espada irakurtzea eta irakurtzen duten horri buruzko iritzia eta botoa bidaltzea, baino ez da. Orduan, hori asko estimatzen dute idazleek, bai, egia da. Amaia, esan dugu, bihar ikatxakolindegian izango dela ekitaldia, akademia kiden aldetik, badu jendeak oiturarik, gero badakigu norbaitek esan digu, izaten duzuela alako lunch bat ere, beraz, horrek erakartzen ditu akademia kideak biharko ekitaldi horretara? Bai, badira batzuk urtero berturatzen direna, klaro, gero kontuan hartu behar da, hau, Gipuzkoan egiten dugula beti, ez da, Gipuzkoan sorturiko ekimena dalako, eta kontuan hartu behar da, akademiekide askori urrun xamarre geratzen zaiela ika txakolindegia, eta hor agendarazoak sartzen dira, eta askori ezinezkoa zaie gerturatzea ez, baina bai, aldutenak eta inguruan harrapatzen dituenak behintzat, bai, badira batzuk urtero utxik egiten ez dutenak. Hoiek esan da, entzuleren bati, hau entzun ostean 111 akademiako kide egiteko, da akademiaren inguruan zerbait gehiago jakiteko interesa piztuko balitzaio, esango diogu 111 akademiaren webgunean sartzeko, baduela hor, egiten duzuenaren guztiaren inguruko informazioa, eta Amaia Goikotxea hor begozo, mila esker, gaurkoan biharko ekitaldi horren ingurukoak kontatzeagatik, eta denan joan da dira bihar. Eskerrik asko zuei, eta nahi duzuen arte. Agur, agur. Agur. Berizgarriak dakauzkidate Garbienak utxiak bere ganatuak dituztela. Eta liburuetatik musikara, goazelako doinuetatik aratago tartearekin abesti kutxunak ezagutzera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Kaixo entzule eta ongi etorri doinuetatik aratago podcastaren atal berrira badakizue, astean behin hemen elkartzen garela, kantu berri batzuk ezagutu eta zorte pixkatekin, altxor berri bat ere barneratzeko. Aste honetako gonbidatua nola ez, berezia da, Eneko Sierra laguna handia. Eneko Sierra gauza asko egiten ditu, musikaria ere bada, saxofoi jole fina eta lauteiaturen ezagutzen dudan kantari finena ere bai. Irakasleare bada, eta beti da bilor bere zenbaki artean, izan ere matematika irakaslea da. Oso arraro egin zaidan zerbait beti, baina izugarri maite dudan pertsona bada, eta interesgarria irutu zaite programa honetara ekartzea, zen badakit akaso jendeak ezagutze ez dituen perla batzuk ekarriko dituela. Beraz, asko luzatu baino lehen,
Bestaldean, telefonaren bestaldean, Eneko Sierra handiak gomendatu nahi izan digun lehen kantu kutxuna zein den, entzungo dugu. Iepa, majos. Eneko Sierra naiz, eta, txistulari eta saxofoi jolea, eta irakaslea, bide batez, matematikakoa. Eta, pixka bat, nire kanten inguruan izango izuet. Lehen biziko kutxunena All I Want kanta da, Offspringena. Eta, kanta hau izan zen, nire nerabezaroan sartu zen Offspringen X-Night on the Hombre diska etxera, anaiak erosia. Eta izugarri disfrutatu nun diska osorik, orduan ere diskak osorik entzuten zian. Eta kanta hau, bereziki kutxun egin zitzaidan, buklean eukin nun, azalduko dituten kanta guztiak bezala, buklean eukin nun denbora luzez, eta gainera konpartitua izan zen ere oso lagun den Asirekin ere partekatzen nun, eta gogoratzen naiz, 8. mailan ginala, eta lanak egiten genitunean, ordenadorean, eta kanta hau kantatzen genuela garrasika. Eta horregatik, gero, bereziki ere ritmo bizia dauka, punk rock kaliforniano edo delako estilokoa, eta horrek, bizitzako momentu horretan, asko gustatzen zitzaidan. Okay. Day after day, your whole life's a wreck. The powers that be just bring down your neck. You get no respect, you get no relief. You gotta speak up and yell out your creed. So back up your rules, back up your job, 'cause I'm sick of not living to stay alive. Leave me alone, I feel alive. I don't wanna be controlled. It's all I want, it's all I want, it's all I want, it's all I want. How many times is it gonna take till someone around you hears what you say? You try being cool, you feel like a lie. You play by the rules, now that you're try. So back up your rules, back up your job, 'cause I'm sick of not living to stay alive. Leave me alone, now I feel alive. Just don't wanna be controlled. It's all I want, it's all I want, it's all I want, it's all I want. I said it before, I say it again. You can just listen and it might make sense. So back up your rules, back up your job, 'cause I'm sick of not living to stay alive. Leave me alone, now I feel alive. Just don't wanna be controlled. It's all I want, it's all I want, it's all I want. Yeah. Hortzen dugu The Offspring taldearen All I Want ereserkia. Ezagutze ez duenarentzat, naiz nahiko ezagunak diren, jakin 1980 hamarkadan Kalifornian sortutako, punk rock kalifornianoa edo skate punk esaten zaion, ez dakit, talde multzo horren, esango nuke talde esanguratsuenetariko bat badela, ez? Eta gu 80 hamarkada bukaeran, xerrarekin antzeko edadea dudalakonik, jaio ginenak, bete-betean harrapatu gintuen. Esango nuke 2000 urtearen hastapenetan edo 80 hamarkada bukaeran. Ni gogoratzen naiz Conspiracy of One izeneko disko batetaz 2000 urtean Splinter ere atera zuten, eta batez ere Amerikana zedea, 88 urteko Amerikana zedea izan zen nik uste dut, beraien, nola esaten da, komertzialki ezagunena edo mundu mailan ezagunena bilakatu zen lana. All I Want da abesti ezaguna, baino beste 1000 ere etortzen zaizkite burura, eta pixkat Enekoren gisa nik ere Offspring lotuko nuke gaztetasun eta errebeldia punto horrekin, ez? Gogoratzen naiz nola erabiltzen genituen zapatilla zabal, galtza zabal, eta egontzen alako garai, ez dakit nola ditu, baina
Kaliforniako eragina guregan, inoiz baino haundiagoa zena, ez? Beraz, eskerrik askoeneko, Offspring gurera ekartzeagatik eta 80. hamarkada bukaerara lamatatik, nire burua behintzat. Ea bigarren kantu kutxun gixan, ze ekarri nahi izan diguzu. Bigarren aukeratu dudan kanta, ziurrenik nire izaerarekin, gaur egungo izaerarekin lotuagoa dago. Egia esan garai hortan musika estilo desente entzuten dituen, hau ere 8. mailan 14 urtekin nire bizitzan sartu zen kanta bat izan zen, eta deitzen da bizitzarekin dantzan urtzena. Gure kuadriako lagun batek ekarri zuen urtzik eskolara, eta, bueno, orduko nera guztiak bezala, txoratzen ibili ginean kanta hauekin. Eta hau bereziki ikutuna egiten zaiz, zeren gero, daukan letragatik, urtz taldea gurera ekarri zuen urtzi, hiltzi zaigun, ja duela 8 urte, eta Estatu Batuetan harrapatu nindun heriotzak, eta handikan, bideo bat egin genuen kanta hau kantatuz, izan ere laguntasunaren inguruan hitz egiten du, eta berezia zen egoera, eta horregatik ere, ja berezia bazen hori baino lehen, orduzkeroztik areta bereziago bihurtu dan kanta izan da. Baten bazterrean kitarotxa haizean edatuz suaren argitasunpean itzalgera gurekin ez daudenen antzera. Denbora luze doan neinean ederra dena leuna itzen da eriotza baino txikiagoa den bizitzarekin dantzako. Esto
Hortxe urtzaldearen bizitzarekin dantzan abesti puska, niretzako ere benetan kutsuna dena. Mendipunta honetatik ere besarkada bat Enekori, dagoen lekuan dagoela ere urtziri eta balio dezala abesti honek bizitzari balioa eman eta laguntasunak ere bere baitan duen indarra ahaztu ez dezagunez. Gogoan daukat oraindik ere hautsa astinduz izeneko bigarren diskoa 1984ean nola kaleratu zuen urtz taldeak. Gogoan dut kaseta nuelako beste esango nuke nire edadeko jende guztiak bezala. Hor zeuden okerrez banaiz Kaixo, Olur, Iragana hil baino lehen eta diskaren erdian nekok ekarri nahi izan digun bizitzarekin dantzan balada moduko hau, ez? Bere garaian ere gitarrarekin hasten ari ginenean, bazen alako amets txiki bat abesti hau jotzeakoan, daukat arrebarekin zenbat disfrutatu genuen urtz taldearen diskografia baino gehiago esango nuke leno bezala Offspringen antzera harrapatu gintuen garai hori, ez? Eta hau txastinduz izan zen Euskal Herrian esango nuke disko oso importante bat, eta gaur egun ere nik oso leku kutxun batean daukat, ez? Beraz, Eneko, mila esker bizitzarekin dantzan maite dudan abesti izugarri hau guregana ekartzagatik, eta hirugarren kantu kutxun gisa ze ekarri nahi izan diguz. Hirugarren kanta kutxuna eta pixkat kronologikoki aurrera eginez, Yellow Led Better litzateke, Pearl Jamena, hau 25 urtekin deskubritu nuen kanta izango zen, garai hartan Pearl Jamek desenteko sona zeukan, eta irrati guztietan sonatzen zuen, baina justo ez kanta hau, orduan musika entzun eta entzun Pearl Jamena, kanta honekin egin nuen topo, eta egia esan ez dakit zergatik gustatzen zaiten, baina egia da beste kanta horiek bezala ere, hau buklean izan nuen behin da berriz, egunero. Garai hartan musika jeitsi eta compact diskean eramaten genuen, portatilean. Eta gogoratzen naiz, neukala nasketa kanta bat, diska bat, tartean Metallica eta horrelako taldeak zeudena, baina hau zen benetan kanta. Osea, behin eta berriz bukatu eta berriro jartzen zenuena, eta adi ez bazinen kanta erdian atzera bota eta berriro playri eman. Eta hoxe ez dakit zergatik, baina gero saiatu nintzen bizaldikoekin bertsio bat egiten, letra bat prestatu nuen, nire bizitza kontatuz pixka bat, baina, ez zuen kuajatu eta hor dago esten baien. But they don't wait.
Hortxe entzun dugu Pearl Jam taldearen Yellow Ledbetter abestia, eta bai, nekok esan duen bezala stand-byen daukagu duela urte batzuk bizaldi taldean, eta nik egia esan enekoren insistentziagatik ezagutu nuen abesti hau. Ez taldea, izan ere Pearl Jam, esango nuke Ameriketako ez dakit rock edo grunge musika talde nagusienetarikoa dela, ez? 1980 hamarkadan batez ere jendeak ezagutuko ditu, inguruko Nirvana, Soundgarden, Alice in Chains eta bestelako taldeak, baina Pearl Jamek badauka mundu mailan alako, ez dakit, rock mundua mentzat, errespetu itzel bat. Asmatzen ari naiz, baina esan nuke Hall of Fame edo biziosoko bide emankor baten ostean ematen diren sari edo ez dakit alakoren bat ere jaso zutela. Baina bueno, importantena Eddie Vedder, nere ustetan, mentzat Eddie Vedderren ahots generazional hori da, ez? Bai Pearl Jam taldean, bai bakarka egin duen bideo horretan, bai oso ezagun egin zen Into the Wild pelikularen soinu bandan adibidez. Baina hori du Eddie Vedderren ahotsak, ez? Entzun eta arnasa ere errekonozitzeko modukoa du, eta ni naiz eta ez Pearl Jam oso frikia izan, abesti eta disko ezagunenak ezagutzen ditut, baina naiz eta talde honen hain frikiaz izan, onartu behar dut Eddie Vedderren ahotsa izugarri gustatzen zaidala, eta benetan testura berezia eta etxean sentiarazten hauena duela. Beraz, mila esker, eneko, Pearl Jamen Yellow Ledbetter abesti hau guregana ekartzagatik, eta pazientzia eskatu nahi dizut. Beste 6 edo 7 urte itxoin, eta egingo dugu zure bersio kutxurau. Entzut dezagun, programari agur esateko, 4. kantu kutxun gisa, enekok ze ekarri nahi izan digun. Eta ona ekarriko duten azken kanta, Don't Let the Sun Go Down on Me, Elton Johnen kanta da, baina aukeratu dudana George Michaelekin duo bat egiten duen bertsioa da. Hau azken aldian daukat buruan etengabe, bueltaka, gauetan lo hartzeko jartzen duten kanta da. Eta bueno, ez dakit zehazki zergatik egiten zaiten horren erakargarria, baina bada bere hortan, George Michael hilda dagoen kantaria, bereziki ez detena gustoko eduki, baina Elton John bai, bereziki azken denboraldian, uste dute artista txarra dela, eta oso kanta originalak ditu, popetik oso gertu daudenak, lasaiak orokorrean, baina era berean mugimendu desente dauzkatenak, konplexutasun puntu bat ere baduten kantak egiten ditu, eta hau bereziki iruditzen zait, dala kanta top bat, pertsona ezagun baten kanta ez horren ezaguna. Horren beste sonatu ez duena, eta agian horregatik egiten zait erakargarria. Eta beste hainbat kanta ekarri nizake, baina lau eskatu dizkiate, eta zaila izan daukeraketa, baina hauek aukeratu ditut. Eskertzen dizut pertsonalki, eta eskertzen dizu entzuleak ere, eneko, zure laukantu kutxun ona ekarri izana, eta ziurrenik altxor bat ere topatuko zuen ala nahi izan duenak. Egia esan George Michael ezagun nahi egiten zait, nola ez, ikono bat, Elton John ere bai, biak bere bakarkako ibilbidean ezagutzen ditut, baina kuriosia daukatzen eneko programari agur esateko ekarri nahi izan digun Don't Let the Sun Go Down on Me abesti hau, ez dut ezagutzen horrela izenarekin, eta kuriosia daukat. Aipatu abestia bilatzen ari nintzenean, zuzenean duten bertsio bat dela deigarriena, eta oso entzuna, dituen erreproduzio kantidadei erreparatuta. Beraz, programari agur esateko gaur egun oso kutxun duen eta ohera sartzeko erabiltzen duen medizina jasoko dugu eneko xerran bitartez, beste behin eskerrik asko. Eta bagoaz, George Michael eta Elton Johnek elkarlanean ateratako Don't Let the Sun Go Down on Me honekin, urrengo astera arte, eskerrik asko eneko, 3. aldiz, eta zuei entzule eskerrik asko ere bestaldean egoteagatik. Urrengo astera arte, eta ondo segi, aio!
candlelight. No more of your darkness on my pictures seem to fade to black and white. I'm growing tired, and time stands still before me. Frozen here on the ladder of my life. It's much too late to save myself from falling. I took a chance and chased you away all life. But you misread my meaning when I met you. Close the door and let me don't let the sun go down on me. Although I search myself, it's always someone else I see. I just allow a fragment of your life to wander free. But losing everything is like the sun going down on me. Ladies and gentlemen, Mr. Elton John. I can't find all the right romantic line. You see me walk, I see the way I feel. Don't discard me, baby, no. Just because you think I mean you harm. Just because you think I mean you harm. No, but these cuts I had, they love, baby, to help me. Oh, don't let the sun go down on me. Although I search myself, it's always someone else I see. I just allow a fragment of your life to wander free. Got to losing everything is like the sun going down on me. Don't let the sun go down on me. Although I search myself, it's always someone else that I see. Yeah, I just allow a fragment of your life to wander free, baby. Got to lose everything. It's like the sun going
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Arratsaldeko bostak ditugu eta Naiz Irratiko estudio zentraletara joan behar gara, azken ordua ezagutzera. Arratsaldeon Egoi Belategi. Berdin, arratsaldeon kontu politiko garrantzitsuak Gipuzkoatek Gipuzkoan lidergo zabala eraikitzealdera gobernagarritasunerako lauko akordioa proposatu dirako EH Bilduko Maialen Iriartek, EAJ, PSE eta Elkarrekin Podemosi. Akordionen baitan oinarrezkoak izango lirateken gaien berri ere emandu Iriartek. Zaintza, krisi klimatikoa, Ipar Euskal Herriarekiko harremana, euskara, zerga sistema eta baita gobernantza feminista. Gipuzkoan hauteskundeak irabazi zituen hautagaiaren arabera, Gipuzkoarrek erabaki dute EH Bilduri dagokiola halako proiektu partekatu baten lidergo hartzea EAJ, PSE eta Elkarrekin Podemos Izquierda Unidaren parte hartze aktiboarekin. Gipuzkoarrek erabaki dute Euskal Herria Bilduri dagokiola halako proiektu partekatu baten lidergoa hartzea eta horregatik Euskal Herria Bilduk eta nik neuk Gipuzkoaren gobernagarritasunerako lau alderdien arteko akordio bat osatzeko borondatea adierazten dugu. Euskal Herria Bildu, Euskal Alderdi Jeltzalea, PSE Euskadiko Ezkerra eta Elkarrekin Podemos alderdien arteko gobernagarritasun akordioa oinarrizko proposamen baten inguruko adostasunak josita. Iriartek adierazpenok egin baino lehen, Euskadi Irratian esan du Elkarrekin Podemoseko Miren Gorrotxategik ezkerreko akordioaren alde egiten dutela oraindik ere edo behintzat politika aurrerakoiak bermatuko lituzken gobernu akordioen alde. Esan bezala, koalizio morea elkarrizketetan da EH Bildurekin hainbat erakundetan Gorrotxategiri galdetu diote Euskadi Irratian, ea ez den kontraesankorra Moncloan PSOErekin bat egitea eta hemen ez. Gorrotxategik erantzun kontraesankorra dena dela EAJak zuzendutako eskuineko gobernu batean parte hartzea eta agintera heltzeko gainera PPren boto ez baliatzea. Nik esango nuke kontrajarria dena da Alderdi Sozialista, Alderdi Popularraren etxai bezala agertzea gaina gogorki estatu mailan eta hemen ahalbidetzea eskuin gobernu bat zeinean Alderdi Popularrak ezinbesteko bozka daukan eta azkenean osatuko den gobernua izango den eskumaren babes errezaren papera jokatuko duena. PP zari garela, Gasteizen, Gipuzkoan eta Durangon EAJ PSren hautagaiari babesteko ez dutela. Txeke zuririk emango esan du PPko Euskal Autonomia Erkidegoko buru Carlos Iturgaitzek. Berretsi du EH Bildu erakundetatik botatzen laguntzen baldin badute zentzuzkoena litzatekela, popularrek ere aukera izatea irabazi duten lekuetan gobernatu izateko, Guardian ala Bastidan kasu. Azken aipamentxo bat jakin badakigulako, Turreko hiru etapa barkatu Euskal Herritik, igaroko direla eta nazioartean duen izugarrizko proiekzioa dela eta guresko ekimenak hemen bere etorkizuna erabaki nahi duen herri bat badagoela erakusteko deia zabaldu du gaur eguerdian. Bidasoan bi errelato desberdin gurutzatuko dira. Turreko antolatzaientzat, hor amaituko da Espainiako partea eta Frantzian sartuko da Turra. Baina guretzat, dana Euskal Herria da, Bidasoa ez da muga, zubia da, eta guk hori irudikatu nahi dugu eta horri indar berezia jarriko diogu eta guretzat hor indar handia jarri behar du. Informazio praktikoari dagokionez, esan behar dagoeneko lasaitasuna dela nagusi Euskal Errepide sarean lehentxeago aipatu dizkizu egun AP8ko bidelanak deba parean amaitutzat jo dituztelako trafiko zuzendaritzatik. Onaino momentuz arratsaldeko 6etan bueltan izango gara eta gozatu bitartean bigarren kafeaz, gero arte. Eskerrik asko Egoi Belategi, guk hitza eman genion urrengo gonbidatuari bigarren kafea hartuko genuela eta horixe egingo dugu oraintxe. Entzunadi. Arrainburuak hangenituen gure ondoa ikusteko buztinezko dordoken dantzan erori arte ta gu gabe ala ere egunak argituko du Teila gorri euri laino gaio banda
gauerdi bat, ez dena zerotik hasiko, ta ez dena jakindaiko, ta gu gabe ala ere egunak argituko du. Infinitua luze egiten da, batez ere amaiera, ostoz osto eranzten da, bai lilia. Kantatzeak eta maitatzeak badute antzekotasun bat. Suzko lili behar lukeena dordoken dantza bihurtzen dela batzuetan. Begian bat zena bi da soan, eta hortik begiratzen diogu bihotza den euri herritik arnasgune edo irlatankerako edozein Atlantidari. Ez dakit gure gaurko gonbidatua fantasian bizi den edo honen preludioan, baina esna den bitartean kanta egingo duela. Badakigu, zutaz letrak idazteko edo gure paisaia doinuz betetzeko bai behintzat. Aurreko urtean kaleratutako fantasia lanaz aritu zineten etxe honetan lehenago, baina bide apur bat egin du dagoeneko diskoak, eta horren nondik norakoak ezagutzeko dugu gurean gaurkoan Einaut Elorrieta. Ongi etorri Einaut, eta eskerrik asko gurera etortzeko gonbita onartzeagatik. Eskerrik asko, zueri. Lehengo galdera, zuzenekoetan bete alda fantasia, edo oraindik preludioan gaude. Nolakoa izan da? Kontzertu bakan batzu jo dituzu dagoeneko, nola izan da diskoa kaleratu eta orain arteko fantasia hau? Ederra izaten ari da. Diskoa prestatzen ari ginela, gogoratzen dute, erabaki klabea izan zen, niretzako askatasun handia eman zidana, pentsatzeak diskoa bere baitan obra oso bat izango zala, eta gero zuzenekoan kantu horiek berrinterpretatu egingo genituela, eta horre jiran aurretik egin genuen lan bat, taldera ekartzeko diskoa, gitarra elektrikoekin, eta beste aurreko kantuekin, nire betiko kantuekin pixkate loturak egiteko, eta kantu sarri diskonek ere pixkate blaitzeko, sekarren energia desberdin hori, eta bilaketa hori izan da oso ederra. Eta gero zuzenekoetan eskaintzen asko disfrutatzen ari naiz musikariekin eta errepertorioko kantuekin eta oso ondo paratzen ari naiz, bai. Betetzen ari da, orduan, pixkanaka fantasia. Einaut, hemen ere, programonetan, hau lehenago ere aipatu izan dut, baina lehen aldiz proiektu pertsonala abiatu duten gonbidatu asko izan ditu, Utsi da, zuek ulertuko duzu. Aspaldi abiatu zuen zuek, disko batzuk ere badituzu bakarlari gisa, eta komila jartzen ditut, bakarrik ez gaudelako inor, baina bakarlari gisa. Eta lehen aldiz egiten duenaren ilusioa eta erronka ulertzen dut, gertuko sentitu ere, zure kasuan, nola plantatzen duzu bakarkako disko bat berri bakoitza, erronka bada, denontzako, zuk nondik heltzen diozu beti ezberdina da, badelako biluzte prozesu bat, baina ez lena, enegarrena, eta hor, ez dakit, asko pentsatzen ari nintzen gaur trenean, etortzen ari nintzela, ilusio hori ez nola mantentzen den, hor dagoelako baizik eta nondik heltzen zaion, erronka horri horregatik egin dut simila, hemen ezugarri atalde pila pasa direlako lehen proiektu hori bero-bero dutela zuk bidea egin duzu, eta erronka hundienan nun aurkitzen duzuzuk prozesuan, estudioan, sonoridadean, nola eraman kontzertura edo beti da ezberdina? Ez dakit, galdera hona da, ez dakit asmatuko dudan esaten, ze nik uste dut hori bere baitan badala erronka bat, ez da? Mantentzarena pasio hori edo nahi hori hor, ez da? Eta nik ere hor daukat, nik ja diskoa bukatu dut, eta ja hasi naiz, kantu berriak, ez dakiz ere, gueltak ematen. Fantaseatzen berriz, ez? Horrek bete iten hau, mugitu iten hau, hori dan ere, bizitzeko modua. Egia da, adibidez, Ken Zazpirekin
joan nintzela pizkat hori galtzen. Eta behar izan nuela, besteak beste hori izan zen arrazoitariko bat, ez da, beste nun baita abiatu. Deserriko kantak eta gero, adibidez, soka boskoteakin, basan erronka berri bat, niretzako urrez ezagunak. Iruditzen zait, bai joaten naizela nire konfort egoeratik pizkat aldendu, bilaketaren bat egin, eta gero bueltatzen naiz zer berriarekin, eta ja, prozesuak berak Aitorrekin pasatu ditudan 2 urte hauek, niretzako izan dira oso apasionanteak. Sorkuntzak berak apasionatu egiten hauelako, eta uste dut hori izan daitekela guzti honen erantzuna, ez da? Eta uste dut, hortan esango nuke asmatzen ari naizela, batez ere sentitzen dudalako gogua oraindik hortxe, ez da? Baina, gauza desberdinak egiten dituzunean baita ere, eta aldentzen zarenean hortik, bildurrare sentitzen da, eta prozesuaren parte ere bada hori iruditzen zait. Bai, eta interesgarri ditu zaitera, aipatu duzun erosotasun leku horiek ere aldakorrak dira, ez? Aldatzen gara pertsona bezala, eta erronkak ere hartzen du akaso esperoz genuen forma bat, baina gustatzen zait, pasioa dela elementu dena lotzen duen elementua. Haula, ari zinen, zero zega aldetzeko nahietan, inigo? Bai, horre, ari zinaten sortze prozesuetaz, eta gero, ez da kanta dokumental horren inguran erariko gara, azken, ez dakit gira guztien zian, bintzat azken aldian kontzertuen atariko bezala edo ari zarete dokumentalaren proiektzio egiten. Hiriburuetan, eskenigu Donosti, Bilbon eta Gasteizen, eta gero azaroan Gaiarre Antzokian, Iruñan eskenigu. Hor, aipatzen duzu eta iniz aituertu diguzu, aurrekoan ere Durangoko azokan ginela, fantasia diskoaren prozesuan ere Aitorrekin egindako lanak, izandako bertigoak, amildegi sentsazio hori ez, sormen prozesu horok duena, hori guztia gero zuzenekora eraman behar da, zuzenekora eramaterakoan ere sortzen dira amildegi berriak, bertigo berriak, ez dakit nolako izan dan fantasia Antzokitara eramate hori, eta zenbat lagundu duen bideo horretan eskarmentuak, esperientziak, dagoeneko bide bat egindako musikari izanik. Nik uste dute niretzako prozesu gordinena sorkuntza prozesua bera izan da. Behin diskoa bukatu gendunean eta hori zuzenekora eramateko bidean jarri nuenean burua, iruditze zait taldekidekin eta erosoago egin zitzaidan bide hori, gustagarriago edo. Behar bada Aitorrek eraman indun hain urruti behar bada. Gero pixkanaka gustora sentidu izan naizen lekuetara joan naiz, konturatu behar bada, baina bide bat eginda neukala, ez da? Baina egia da, diskotik zuzenekorako bide hori oso gustagarria egin zaidala. Aitor ekarri gendun Arriaga Antzokira. Eta berarekin ensaiatzeko gelitu ginen zarautzen, eta hor bai egia da sentitu ia berak nola sentitzen duen guzti hau. Zega, berak banerekin batera bizi izan ditu, azkenengo birrutetako sorkuntza prozesuak, eta esan dut, ea guk eman diogun buelta hau, eta kantuak hartu duten kolore hau berak nola jasotzen duen edo. Eta kuriosidade hori baneukan. Eta ziratik ikusi nola parrez eta hor egiten zidan gestokin eta ikusten nuen disfrutatzen, eta hor bai hartu nuen pixkate lasaitu baita ere, esaten nuen, ea batean, ez dakit, oso oiko egia den leku batera eraman dugun, baina ez dut uste. Behin diskoa grabatu ostean bastante garbi ikusi nuen, nola jundar ginen. Han Bilbon izan zen Aitor, oker ezpanez Gasteizen ere egon zen Aitor, ez da? Ez, Gasteizen Amorante. Amorante Bilbon egon zen eta erradikatu zen Gasteizen, eta idoia gehitu zen ioten horri. Pentsatzen dut Aitorrek topatu zuela proposamen, gartxoti gustatzen zaio soniko kontzeptu erabiltzea, diskoarekin koherentea zena, hor Amoranteren presentziare bazen lehenengoz, bintzat Antzoki handian, ez da? Eta uste dut, hemen pixkat gai frikiagotan sartuko gara, akaso, baina bere trompetaren sordina eta soinu horretan reber askorekin, gero itzengo dugu Igor Erzilaren funtzioaz ere, baina bazegoen sonoridade bat diskoaren sonoridaderekin oso koherentea dana zuzenekoan, eta horre badago bilaketa lan bat, baita, azken orduko gonbidatu berezioik iristen direnean ere, ez? Bai, azkenean Amorante eta Aitor diskoan parte hartu zuten, grabaketan, ikustot oso barrenatuta daukatela diskoaren esentzia hori, eta bai, soinu teknikariaren laguntzarekin, eta bagoaz, ez da, diskoak izan dezakeen, ez daki soinu onirik hori, edo
bai, horren bila, eta gero Amorantek bera daukan estiloarekin, da nota luze horiekin, da nola apoiatzen duen kantu bakoitza, iruditze zait, bai, ni egia esango dizuet, ensaioan disfrutatu nun pilo bat, baina Arriagan kantatzen nengoen, eta hemen eskerrean neukan Iban, eta bera jotzen zuen bakoitzean trompetak entzuten ditun, da, etortzen zitzen horako indar bat barrutik, nengoen aldi berean kontzertu bat eskaintzen, eta aldi berean ari nintzen disfrutatzen entzuten, bai, izan gozada bat. Bai, nik uste dut lotura horiek ondo, ados nago esaten duzunarekin, Aitorrek eta Morantek, bai, zubi horiek egin zituzten ez diskoaren. Eta aldiz, atzera egingo dut, diskoak badauka espazioa horrentzat, Donostiko kontzertura bagoaz esaterako, Igor Teietxea egontzen bertan, tromboiarekin eta hark proposatuta bombardinoarekin, eta norbaite pentsa dezake. Bai, bombardinoa sartu zuten einauten fantasia diskoan. Eta nola sartu? Ze, Igor oso musikari trebea da, eta ondoren gehitutako reverberazioarekin eta bar, orkesta bateko tromparen sonidotik oso gertu zegoen, eta han ere bikain txertatzen zen, akaso espazio hori, bazegoen hor. Bai, nik uste dut ondo doakiola, gainera bidasoa kantua, hasieran ez, nik bintzat irudikatzen dut, paisaia lainoa, paisaia zera bat bastango, zera, ez dakit, oindik egun senti, iritsi gabe, eta, karo, nik uste dut giro oso aproposa dela bapatean baulako timbreak dauzkaten elementuak sartzeko, bai bombardinoa, bai trompeta, eta gero bukaeran pizkate daulako katarsi antzeko bat gertatzen da kantu bukaeran, eta baita iruditzen zait instrumentu horiek badaukatela kriston hortasuna eta kriston timbrea, oso ondo bereganatzen dutela lekua eta zera, eta uste kontraste oso bolita egiten duela. Zuni jarraituko, bestela zuke gartxot? Ez, ni beti bezala ino hausnartzen harintzen, eta asko gustatu zait, eta ez dakit oso sakona ez oten galdera, baina, bota ingoet. Aipatu dezu hor, Aitorrekin bizi izan zenun prozesuan, urruti hitza uste dut erabili dezula. Zuretzako urrunak ziren leku horiek. Eta joan zinen, etorri zara, zuzenekoetan ere moldatu dituzue, baina kolaboratzaileak ere aipatu ditugu eta aipatuko ditugu, baina galdetu nahi nizun, urrun jungabe, kolaborazioen baitan, zer da zure ustez Aitor, Iban, eta beste guzti horiek komunean daukazuen ezaugarria? Hau da, batak bestea urrun eramateko gaitasuna daukazue, eta kolaborazioak ere beti ematen diote lanari gainbalio bat, humanoa zein artistikoa, baina zergatik biltzen gara inguruan gu bezalako kalainarekin markatuko diazu hitza. Ez dakit ulertzen den galdera, ez? Bakoitzak bere enfoke hau, baino ze uste dezu daukazula ez dakite komunean lan egin dezun jende guztioekin. Zerbaitekiko pertzepzioa izan behar da, ez? Hain gustora aritu eta emaitza hon bat izateko. Akaso erronka bat nahi izatea, hori nahikoa izan daiteke, baina ez dakit zerbait gehiago badago. Sakona da, baina ulertu zaitez. Nik, bakoitzakin desberdina izango da, ez? Aitorrekin niretzako izan da 2 urtetako prozesu bat, oso gertukoa. Eta nik uste dut Aitorrek, uste dut adinkideak garela, pizkat gazteagoa da bera, baina hasieratik lortu gendu nolako feeling bat. Edo, uste dut berak asmatu zuela ni gustora sentiarazten. Bai. Eta nik batez ere esango nuke, babesa eskaini didala, animatu nau gauzak probatzera, animatu nau, nik esaten nion, ez horren beste gehiago. Hain urruti ez, lehen esan dezu metu. Tonuak ez, jetxi eta jetxi gehiago, eta esatu nahi, Aitor, mesedez, beste bat, lentoago. Osa, eramaten nindun, behar bada nien ere kabuz, aurretik deskartatuko nitun, leku batzutara, eta aldi berean sentierazten nindun oso abestuta. Eta nik uste hori izan dela berak fantasia, berez kontzeptu bezala baita ere, diskoaren izenburua da, baina niretzako fantasia izan da justo sorkuntza eremu hori. Zara oso presente zegoen eremu bat, eta aldi berean dena posible zen eremu bat, ez da? Eta zen, aprobatu ingot, ez da?
eta nire ausartu gauzak probatzea. Erronkarekiko maitasuna izango zen igual, ez? Transmititzen ari zen, nik ala interpretatzen dut, ez? Igual elementu komuna hori da, ez? Erronka bati bakoitzak bere alderditik maitasunez eta babesean oinarrituta heldu nahi diola, ez? Eta gero nik uste Aitorrek eta nik uste Ibanek berak ere badaukatela hori. Ez duzu perfecto, ez da perfecto. Ez? Behar bada ni pizkaten izientzietakoa naiz. Mentalki ere behar dute batzutan ez gehiegi, ez da? Eta bereikin adibidez diskontan hori ere ikasi dut, ez da? Beste begira batekin begiratzen, eta gehiago begiratzen, bueno, ze sentitu da, ze gertatu da, disonantzia hori, hori guai da, ez? Esate zidaten, bai? Kristona da, eta pizkate nik uste dute beraiek ere badukatela, konpartitzen dutela begiradari, eta begiradari hori niri oso ondotorri zait. Nik, hola, borobiltzeko, zen Ibanek behin amorantek aipatu zidan esaldi bat nik gogoan daukat beti, eta ari nintzaion nire frustrazio ez, eta dena bezala, eta berak, akaso orain aipatu dezun begiradaren esplikazioa zen, baina berak esan zidan, lasai gartxot, oso iko daukan tonuan gaina, lasai gartxot, gukiten deuna indaiteke, hil arte, eta esan baina, kantauta, sorgina izan, esatezun behak ez. Orduan beti nik atzeman diot ere, ojo, teknika fina, estilo bere izgarria, baina beti ere zukaipatu duzun begirada sorgin eta erronkarekiko gozea duen. Eta jolastia. Jolastia hori da, eta hori geratu zaite, nire sorgina naiz, Iban bezala. Atentzio eman dite, Eñotek aipatu du, uste dute, Durangoko azokan eraritu ginela ez Aitorren funtzio horretan nola kantuak tono grabeetara eraman, jetxi eta ahotsa tesitura berrietara, tekstura berrietara, uste badala, hau ere izan genuen izpidez, diskoaren ezaugarri nagusia bada, tekstura erabateko bata bestearen gainean kokatua. Zergatik dugu joera hori? Abeslari bezala, sortzaile bezala, beti borroka hortan tesituraren goikaldean aritzeko, eta askotan kostatzen zaigu espalin badu oso autu konstientea, Diego Basaiok egin zuen momentu batean, ez? Bost tonograbe hartu eta beste leku bat bilatu, gure joera, kantariaren joera beti da goruntz, ez? Badagor, produktorea ekoizle iristen den arte, jarraituko dut Eñautek erantzuna pentsatzen duen bitartean, Maider Zabalegiri gertatu zitzaion, batean estudiora iritsi bere bakarkako lehen lana grabatzera, eta iraganeko Alaitz eta Maiderren tesitura egiten kantatu nahi, eta ekoizleak ez, bera, tono bat, tono terdi, bi tono terdi, eta batean beste goxotasun bat, beste espazio batzuk agertzen dira, gure kabuz, ez direnak errestopatzen Eñaut. Nire kasuan behintzat, nik uste Aitorrekin sakondu egin dudala bide hortan, baina nik deserriko kantetat kensazpitik apartau nintzenean keska hori eta zer hori maneukan, ez da? Eta bide hori hartua neukala uste dut. Zeiru hitze zait, askotan lehenagoko komposizioetan joera neukala epikara joateko, eta epikan zegoelakoan klimaksa, erantzun haundi hori, emozioen goiko gailur bat, ez da? Eta nik uste dut horre egon daitekela. Nik uste dut hori adinarekin eta gaztetasunarekin lotu dezakegula, ez? Behar bada, ez dakit, gazteago geranean vitalidade hori bilatzen dugu puntu horietan. Nik uste dut gerora ikusten, basoaz ikusten, beste matiz batzuk, beste erz batzuk daudela. Badago akaso beste arrazoi bat, ea adostadeten, biluztearekin zer ikusia duena, grabeetan kantatze hori talde batean bi gitarra distorsionatu, bajua, bateria, teklatua eta sintetizadorek daudenean, beldurroietan grabetara joaterakoan pixkat ahotsa estali egiten da, taldeak estaltzen du, eta pixkat biluzten denean intimidaderako bidean, ahots grabe horietarako leku gehiagore badagoela, nola baita, eta uste dut hortik erizan dezakela zerbait. Bai, izan dezake, eta gero nik uste dut, deskurritzen duzunean tono grabeagoetan zugandik oso gertu zaudela, gertuago behar bada zaudela, nire bintzat sensazio hori izaten dut. Askoz interesgarriago egite zait tono horietan nora juten aizen da zerk ikutzen hauen, ez? Hemen beso altxatan abil klasean bezala, zen aipatzen ari zaten fenomeno hori nik adibez pertsonalki azken diskoan ere bizi izan dut, eta nik ostiente naiz joera dudala. Ez nuke esango biluzteko beldur gutxi dakandik, inigo bakizu, baina
ez nuke izango beldur horrengatik ala, baizik eta ohituragatik, eta Inautek esan duen bezala ere, akaso epikaren bilatze horretatik, eta nik nire burua behartu dut azken diskoan batzutan ariketa hori egiteko, eta arrazoia dauka Inautek, nik ere sentitu dut ez dakit gertuago zaudela, eta niri falsetearekin asko pasatzen zait, ikasi nuen bere garaian, asko maite dut, eta beti iruditzen zait falsetea oinarri duen melodia egiten ari bali manaiz, izango dela funkia, izango dela dantzagarria, egongo dela alako gaiur moduko epiko batean, ez? Baina, en cambio, gero abesti batzuk ere egin ditut berago, eta danak maite ditut, gure seme alaba txikiak direlako, baina arrazoia dakazu gertuago sentitu ditu dela tonu hori ez dakit grabeagoa zenean. Nik uste ere, 3. edo 4. aldagai bat izango dela ohitura, ez? Bizitza osoan daramazunean sagarrak jaten, kiwiak esaten dizu, kiwia! Edo, ez dakit, oporretan beti saloen egon da, ze adibide txarra, baina ulertzea zue. Hori ere izango, baina nik bizi izan dut eta berezia izan da prozesu hori. Beste arrazoi bat ere gehituko niok, eta da, pizkat zure burua onartzen duzunean, edo ez dakit, komplejo gutxiago dauzkasunean, edo ziurrago zaudenean esateko duzun hortaz, edo egiteko duzun hortaz, ez daukazu volumen beharrik. Batzutan, ataka batean jartzen gaituztenean, ematen du indarra eta volumena igo behar duzula, kontzertuetan askotan ohikoa izaten da, kantuak askarrago eta jotzeko zera daukazu, eta tonuak batean iruditzen zaizu askoz grabeago daudela lokalean baino, hor daukasun zera hori jende aurreko tensio horrek eramaten zaitu ateratzera, eta lortzen duzunean hori pizkat kontrolatzea eta esateko daukasuna bare eta ondo esatea, hor dago beste mota bateko gaiurrak lortzen dira hor ere bai, beste erz batzuk ikutzen dira, bai. Gaiurroiek ere heltzen dira, ez? Zu aipatu bezala heldutasunarekin badira hamarkadak, Inaute Lurreta gaztea da, baina gazte hasi zen oso. Bai, ez du bezurik esango, ez? Hor, Kenzazpiren aurretik ere bazegoen Inaute Lurreta, bazegoen musikarekiko atxikimendua, ikasketak iritsi ziren garaiaietan ere bai, baina ez dakite ze puntutaraino aipatzezun kompleju galera horretan ere, badauden gauza batzuk tinko mantendu direnak. Alegia, beldurrak galdu bai, baina akaso konbikzio batzuk, gauza batzuk oso garbi izan eta mantendu naia. Behar bada bai, ez dakit, esan nahi dute, ni begiratzen diote batzuetan Inaut gazteari, eta ikusten dut pertsona bera gerala, baina azkenean, nik uste dut denoi gertatuko zaigula, bizitzan azkenean urten poderioz eta aldatzen goaz, eta gure oinarriak aldatzen doaz. Egia dana da nik uste dut esentzian, mantentzen dala hor, zera bat, izate bat edo nolabait, ezta? Baina, ez dakit, nik uste dute musikarekiko pasioa eta gauzak deskubritzeko eta gauza berrietan murgiltzeko gogoa, eta nire naiz konsideratzen bat ere ausarta, bestela bizitzan, esan dut, baina hontan musikan beti gustatu izan zait gauzak probatzea eta ez dakit, leku diferentetara joatea, eta uste dut hori bai izan dela betidanik mantendu dudan zea bat, ardatz bat, ez dakit erantzun dizudan, baina ez dakit. Beste galdera baten bidean egindako galdera zen, beraz erantzunak balio du. Arriagako kontzertua eta gero eskin nizkionitz batzuk irratsaio honetan kontzertuari, eta konturatu nintzen, pentsa, akaso gure artisten musika entzunagatik eta zure musika entzunagatik, akaso konturatu gabeko zerbaitetaz eta zen, ostras, Inaut izango da gure kantari politikoenetakoa, oraindik ere. Kenzazpiren garaitik abiatuta eta orain arte ere, politika oso zabala delako eta politikaren alor askotan aritu zarelako, baina aipatzen nuen ez dakit Portugalgo krabelinen iraultza izpide itzuli zenuela, Bilamorena kantura, Mandola Bilamorena agertzen direla, hainbat emakume iraganeko egindako aitortzak, Kenzazpin Gernika bazegoen, esparro oso zabalean aritu zara, eta hori izan da horregatik aipatzen izun, badode gauza batzuk
urten poderioz ere gehiagi aldatu ez direnak, ez? Bai, hombre, ni beti saiatu naiz keskatzen nauten gai kantatzen eta ez, bere garaian hainbat kantu egin genituen, baina pixkat lengo galderarekin edo lengo erantzunarekin bat egiten eta tonoen asuntuarekin eta behar bada konturatu naiz denborarekin politikotzat ez neuzkan gaiak politikoa direla, maitasuna politikoa da, aitatasuna politikoa da eta behar bada azkenen urtetan hortik gehiago konposatu dudala uste dut, ezta? Baina bai, betidanik barrua ukitzen nauten gaiak, izan gai sozialak, politikoak, bai, beti gustatu izan zait horietaz kantatzea eta bai, beti uste dut oso presente egon diala gure nire sorkuntzan, gai horiek. Ezer zaitez Einauti lehen kantua eskatuko diogu, gure elkarrizketa akustikoa badoa aurrera, uste baino gehiago, eta baina lehen kantu hori aurkeztu aurretik aurkeztu behar dugu beste historio bat, Durangoko azokan ari ginela agertu zen han gure gai frikiagoetan eta nailonezko gitarraren kontura, eta kontatu nuen nola duela 2 urte Durangoko azokan, Mikel Urdangarinen haitzetan diskoaren reedizioarekin kotxean Durangora bidean diskoa berriro entzuten, iraganeko diskura entzuten, konturatu nintzen, eta gitarra klasiko hau nork erabatuko tezuen garai hartan, ez? Okerez panaiz Peio Ramirez egoen akordeoiean, bazeuden gaur egun gurean dauden hainbat musikari, eta gitarra klasiko hori, eta orduan Durangora iritsi eta lehenengo Santxe Mikelen bila. Mikel, honen jo zer. Gitarra horren, disko horren gitarra, zenik erabatudik. Eta orduan txen Mikel Urdangarin parrezkasita. Einautek. Ez da posible, ba. Bai. Eta, orduan jakin nuenik, garai hartan ere Einaut bazebiela ja gitarra ikasketak egiten, eta nailonezko gitarra, hau Durango aldetu nizun, bide lagun izan zenuela zure ibilbidean, baina gutxi xamar. Oso bakarkakotan, hainbat saiotan, erabili duzula baino zein beste, ez da? Bai, beti izan da etxeko gitarra, laneko gitarra, beti etxean zegoena. Behar bada horregatik, eta gero txikitan ikusten dut seduzitzen gaituztela gitarra elektrikoek eta akustikoek, baina denborarekin ari naiz gero eta gehiago, gerturatzen nailonesko gitarra ontara. Gainera, 81koa da gitarra. Nire gurasoek beraien soldata biek juntau eta erosi zidaten gitarra, oso ilusionatuta zeudelako, ni gitarra klasikoa ikasten hasi nintzen, karrera egiten hasi nintzen, disgustu hartu zuten utzi nuelako, gehiago ulertzen nuelako gitarra kantatzeko kide bezala, lagun bezala, ez da? Baina bai, eta horre onda urteetan, eta azkenengo garaietan ari naiz gehiago ateratzen, eta zuzenekotara ere eramaten, eta gero eta gertuago daukat gitarra hori. Lehenengo kantu bat eskatuko dizugu, nailonezko gitarrarekin gurera etortzeko promesa egin zuen Einautek, eta gaur bete, zein izango da entzungo dugun lehen kantu hori, Einaut? Bidasoa izango da, lehen aipatu du Bidasoa baita ere, eta bai, hor Uxu Alberdiren hitzak dauzka, zote Bidasoa ibaia, niretzako bastan paisaje bezala oso barruan daukadan lurralde bat da, askotan joaten da izena, eta bastaneko urek egiten dute Bidasoa, nola baita, ez da, eta Bidasoa oso lotuta gonda gure herriko gatazkara, lehenago Portugaldar pilo bat, eta hil ziren Frantziara iesean zebiltzala gaur egun immigrazioaren zona beltz bat da, ez da, zoritxarrez, eta pixkat horri buruz hausnartzen duen kantu bada. Badoa, Einaute Elorri eta Bidasoa eskintzera. Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan, Einaut Elorrieta eta Bidasoa. Nahi duzunean, Einaut.
zer eskatzen zaio paisaia bati, zer azten durak zer daramaki, nola egin gorputz bat zati, zenbat egi ditu bidazoak. Muito obrigado, alekum salam, bastango zainetatik urbeltza edan, muga urxirrista bat da hilberan, nori abesten dio bidazoak, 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 bidazoak. Laki bidazoak, bidazoak, bidazoak. Daki Bueno, hortxe lehena, badatorre gure elkarrezketa setera bueltan einaute elorrieta, eta badakit beste sorpresaren bat ere badugula oraindik gurekin, soinu probak jakinarazi digulako, baina entzuleari oraindik ez dio bat edo guztiz kontatuko. Sortze prozesuaren inguruan aritu gara lehen einaute eta aipatu dugu esnakantaren inguruan arrigurik egindako dokumental hori, saria berri jasotzetik dator duela gutxi, eta aipatu bezala ari zarete dokumental hori erakusten hiriburuetako kontzertuen atarian. Aipatzen duzuzu kontzertuetan, akaso elkarrezketaren baten ere aipatuko zenuen, erabat biluztu zinela sortze prozesu horretan, horretaz aritu ginen nolabait, baina erabat biluztu zinela kamerak prozesu hori grabatzen usteko eta jendeak ikusteko nolakoa den prozesu hori. Bai, batez ere dokumental horrek, uste dut,
Arregurikoek eskatu zizkidaten azkenengo 2 urteotako audio guztiak, elkarri bidalitako WhatsApp audioak. Ni Aitor eta Inigoren artean. Sortu nikoa, non hori irakusti, sortze oste holan, respetu eta artiko txuet. En fin, eurrera boli, hau martxan hasten da. Einaut, Atxaldeon, nik engone bana da, Juan estudiora, hauen grabaketa gitarri eta hotxana brutoan eta hasi apurtxu eta instrumentazioa eta estetika. Hoiexek dira audietako batzuk? Bai, eta benetako audioak dira, da. Nire mobileko audioak, Aitorri bialdu nizkion guztiak pasatu nizkion, Aitorrek ere bai, eta bueno, hola ibili ginen. Gau, ni gaina urduri nengoen aber audio horretan zer egongo zan, ez zela egongo lago, baina, gero, 2 urtetan, eta benetako oinarri hortan hortik abiatu ziren, ez da Arrigurikoek. Gero kamarekin eta benetako irudi batzuk hartu zituzten, da beste batzuk rekreazioak dira. Eta nire kezka zan pixkat antzerki gehiagi egotea egiten nuen hortan. Prozesua bera niretzako bai benetan izan zelako biluzketa bat, audioak ere benetakoak ziren, eta hortan Arrigurikoek lasaitu ninduten lasai egon, hemen egingo dugu, ondo zainduko dugu guzti hori, eta uste dut, talento handia izatez gain, sensibilitate handia daukan jendea dela, eta lortu zutela kaptatzea irudiekin ere hor zegoen egia bat, ezta? Baina berez, benetako audio WhatsAppetan oinarritutako dokumentala, eta hori da, dagoen egia, benetakoa hori da. Lehen aipatzen genituen amildegi horiek, berti hori, sormen prozesu batek suposatzen duen errusiar mendi hori, gaur kantuak sortuko du diskoa eta bihar diskotik kanpo gera daiteken kantuaren, gora bera hori. Eta ez da urteekin gehiegi aldatzen dokumental hontan kontatzen duzunez, ziurtasun kreatiboa ez du bideak ematen. Hori lotuko duen erantzun ez dizudan galdera horrekin, hori betidanik nerekin datorren zehozer dala, baina, esango nuke, nik ezagutzen ditudan musikari askori bintzak gertatzen zaigun gauza bat da, ez da? Guztot sorkuntza prozesua, ireki egiten zara eta irekitzen zarenean auskorrago edo zaurgarriago sentitzen zarela guztot. Eta nik guztot derrigorrezkoa ere badala, gero sortzen dugun hortarako, hori pentsatu nahi dut, ez dela gauza gratuito bat, ez da? Sorkuntzarekin berarekin datorren egoera bat dela, zeharkatu behar duzuna kantu hori benetan gauzatzeko, ez da? Baina bai, estudio batera noanean, zozer grabatzera edo kamera bat aurrean jartzen didatenean, ni txikitu egiten naiz, inseguridadeak etortzen zaizkit, eta guzti horiek gainditzea erronka bat izaten da bere hortan. Ez ait gertatzen hori adibidez eszenatokian. Eszenatokira igotzen naizenean, derrigorrezko urduritasun hori izaten dut, baina bai, hor sendo eta ziur sentitzen naiz. Kuriosoa da, jende aurrean ez ait berdina gertatzen. Oraindik tartetxo bat geratzen zaigu arratsaleko 6etarako, baina badakit Goiurik mimoz prestatu duela sarraskia, alegia fantasia diskoaren hitzen inguruko galdera sorta. Beraz, bigarren kantua eskatzeko ordua ere iristen ari zaigu, eta bigarren kantu honen arira uste dut Einaute kontatu behar diguzula, gaur bigarren kafera, eta eskertuta dagoen, horrelako gozak asko gustatzen zaizkigu eta, ekarri duzun sorpresa edo lehen aldia? Ez da gita usartegia da inkonstiente bat izan nahi zen, baina lehenengo aldiz, harmonika ekarri dut, etxean aixa ibiltzen naiz, baina, ikusiko dugu asmoa daukat kantu hontan euski argitan da, kantua, baita berriz ere Uxu Alberdiren hitzak dauzkana maitasun abesti bada. Eta horta artean pasarte instrumental bat dago, eta beti izan dut gogoa hor harmonika sartzeko, Bob Dylan eta guztioen oso salea naiz, eta bapatean aukera hori ikusi, eta horrekin ator, esango didazue. Oso ausarte iruditzen zait. Eta inkonstiente bat. Ez, orain momentu honetan, Einauten ibilbidearen puntu honetan, harmonika integratzea, eta orain gure entzulek esango dute. Noiz ikusiko dugu Einaut zuzenean harmonikarekin. Ez dakigu hori oraindik, baina bitartean bigarren kafean ikusiko duzue. Beraz, zoaz Einaute bigarren kantu hori eskaintzera.
bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan, Einaute Elorrieta, Eguzki Argitan, eta lehenengoz, Euskal Imaginarioaren zaten bigarren kafean, Einaute harmonikarekin. Eskerrik asko Einaute eta nahi duzunean. Aspalditik gatoz, urrunera goaz. Aspalditik gatoz, baina degan egiteko saltzara inoiz. Eguzki argitan hautsa izan. Hurbilegi gaude gezurretarako. Hurbilegi gaude baina edozein etxetan zindan eguan eguzki argitan hautsa izan. Uriari du ametsen gainean. Uriari du baina susmodenen kontra jada ezin alda. Eguzki argitan hautsa izan. Beranduegi da etxera gaitezen. Beranduegi da baina oraindik albalitz zurekin nahi nuke. Eguzki argitan hautsa izan. Eguzki argitan hautsa izan. Kezkatuta zegoen Einaute inkontzientziagatik, baina... Amazing. Bob Dylanek esango luken bezala. Amazing. Bai. Gainera, nik lehen aitortu jo soinu proban, ni oso harmonika zalea naiz, asko gustatzen zaizkit erreferente hoiek, harmonika dakartenak, eta bai, oso goza berezia Einauteke gaur harmonika gurera ekarri izana. Baina tira, Einaute, sarraskiari aurre egin behar diozula, eta sarraskiari aurre egiteko, zure bizitu egitek urrun ez dagoen gizon baten ahotsak jarriko zaitu kliman. Sarraskia. Ui. Hau Zumaiarra da, ezta? Hori bera. Getaritik Zumaiara egon daiteke Euskal kostako errepiderik ederrenetako bat. Izan daiteke. Ez dugu gehiago esango, inora zerretu ez da din, ederrenetako bat. Bai, lari gabe. Bueno, sarraskia tartean hitzak aztertu eta galderak egiten ditugu, eta jakin dezazuela egin behar izan dudala mapa kontzeptual bat, fantasia diskoko abestiekin. Ze ez dakit nere paranoia den, baino dena lotuta dago. Edo hori iruditu zait behintzat. Baino, hasiko naiz galderarik inozoenarekin. Pixka bat, ez dakit ez? Girotzen hasteko. Bai, girotzen hasteko. Zondo. Zuk idatzitako abestietako batean, ze hitz guztiak ez dira zureak,
esaten duzu, infinitua luze egiten da, batez ere bukaeran. Esaldi hori, batzuk diote Kafkarena dela berez, beste batzuk Baudelaireena dela, baina orokorrean Woody Alleni egotzen zaio. Orduan, nik jakin nahi nuke, disko hau, pelikula bateko soinu banda izango balitz, ze pelikularena izango litzateken. Txain Gartxot, isilik. Gartxot, galderak ez dira zuretzako. Isilik egon. Non aukeren ertzetik beldur barik maitatzen dan. Komodin de Gartxot eskatu du. Ez du balio, Ez du balio. beti Gartxotek erantzun dit. Nik fantasia esamarrun ez alda pelikula hor, ezea dibujo animauana hola oso ezaguna zen, oi, etorri zait, oi, hain nintzen pentsatzen gori. Badago, bai, pelikula bat izen bera duena, baina niari nintzen gehiago edukiari dagokionez, ez dakit maitasun histori dagokionez, ez dakit baote dagon. Ba, ez dakit egingo duten Minanen pelikula. Baina, nik emetik proposamena botatzen du. Ojo! Uste dut korte hau berreskuratu beharko dugula etorkizunean. Nik errepikatu esaldi, Goiuri? Infinitua luze egiten da, batez ere bukaeran. Vale, nik gomendio bate, ni bai izango naizela ausarta, eta nik gomendio bate emango diote Eñauti, jake, eta gero zu beste nahi baduzu, baina Adolfo Aristarainen Un lugar en el mundo pelikula. Uste dut, ez dakit ikusia duzun, ba, uste dut esaldi horrekin bat egin dezaken pelikula badela. Zu pelikula goxoa. Bai. Zango diazu. Vale. Osadia, guai, fantasia ez osadia. Osadia, Goenkaleren azken kapituloan pentsatzera nintzen infinituaren bukaeran, eta, baina, bueno, segi, Goiuri. Zu komendiorekin nahi diozu, Eñauti, ja osadiarekin jarraituta. Ez, zen itorten naiz galderak egitera ez, erantzunak ematera. Baina, ni zurekin bat nintzen, baina gero Eñautek esan du, hemen laguntza, bale, ba, eman dio. Bai. Ez, Minanen pelikula, bai. Bai, Minanen pelikula zoragarria, bai, Ba, jarraitu egingo dut, asko gustatu zaite erantzun hori, baina jarraitu egingo dut. Esan bezala, letra batzuk zureak dira, besteak ez, adibidez, zutaz kantak egiteko munduratu nintzen, Jose Luis Otamendirena da, baina gero, zuk idazten duzu, ez naiz inoiz biziago kantatzen dizudanean baino. Mezua berbera da. Nere galdera da, nola egiten denez, nahasten dituzunean, zureak ez diren hitzak eta beste batenak direnean, borobiltzeko diskoa ea inspiratzen zaren beste testuan, besteen testuetan, zure hitzak idazteko, nolako izaten den prozesu hori? Ba, oso inkonstientea, esango nuke. Bai, pizkat, nire kasuan, sortu egiten dut, eta behar bada gero noa aipatzen dituzun ari horiek ikusten, ezta? Badaude impulso batzuk eta impulso horiei tiraka, eta azkenean, beste musikari batzun laguntza eskatzen dudan bezala, idazleen laguntzera eskatzen dut, azkenean nik barruan daukadan hori asaltzen, hobeto asmatzeko, aberasteko nire begirada hori, ezta? Eta maitasunaz adibidez ikaragarri gustatzen zait Jose Luis Otamendik gai hori nola abordatzen duen da lehengo aritik, ez? Ez dakit, maitasun romantikoari begiratzen nion, ilargia kantuan behar badaken zazpirekin, eta nire maitasunarekiko begirada hori ere aldatzen joan da, eta hortan bide lagun beti izan ditut Jose Luis Otamendiren hitzak, ez da? Eta netzagoa plazerra handi bada diskontan, justu ere kantu hau sartzea. Ze ona. Eta banoan ere mapa kontzeptualarekin. Ze, aritu naiz diskoa entzuten, lehenengo abestitik 10. arte, eta hemen doan ere eromena. Lehenengo abestian, aipatzen duzu, nonbait utziko zintudan arnasa hartzea zaztuta, bigarrean, abestian arnasaren kontzeptu hori errepikatzen da, zure arnas barea entzuten dut, eta 3. abestia hasten da odoletasu arnas esaldiarekin, eta bukatzen da euririk ez dut 2 aldiz desio izan. Eta horrek zubilana egiten du, 3. abestia da euri herria. Eta euri herrian berriro kontzeptu hori, euriarena. Eta euriaren kontzeptuarekin jarraitzen dugu, eta pasatzen da 7. abestian euritik uraren kontzeptura, eta hor ur-jauzi zabal bat, Atlantidan, edo maitatzean urbila altxatzearen antzadu maitatzeak, berriro urarena. Eta
Maitatzeak abesti horretan, iten dezu lotura ura eta haizearekin, ze aipatzen duzu, ez ote den haize fin bat leiotik sartuko. Eta azkeneko abestia dela fantasia, haizearen kontzeptua berriro. Ipar haizea zinen udaren zain eta orain, baina eska 10. abesti horretan esaten duzu noiztik zaude euriari so. Eta lehenengo abestian dena borrobiltzen da esaten duzu arrats euritsu batean. Ostras. Hau, naite eginda dago? Urrengo diskoarekin egoi du lehenengo elkarrezketa hemen. Oso lagungarri egingo zait. Gauza guzti horiek pentsatuta izango baditu bezala azaltzeko. Bai, asko gustatu zait. Eskerrik asko. Zuri? Nik uste dute diskonen hitzak eta oso lotuta daudela ni kostaldean biziketarin bizinez, kostaldean eta hainbat kontzeptu itxasoa, haizea, euria, Euskal Herriari lotua baita ere. Guzti hori hor dagoela, teila gorriak, uste dute oso presente dagoela nire bizilekua disko honetan. Baina, bai, ikaragarri gustatu zaite. Nik ere kontratatuko zaitut Goiuri. Etortzeke dauden album guztiak kontzeptualizatzeko lehenik eta egia esan ederra da, entzuten ari nintzen eta nola baten sormenak beste norbaiten pertzepzioarekin nola talkaitu eta zenbat interpretaziore eta lotura... Uste dut hori sormen lan bat egin zula. Bai, bere hortan. Urrengo urtean Goiunin diskua. Goiuri, izarrago zarenean, gogoratu bigarren kafeaz. Izarrago, gustatu zait nabardura hori. Ezer zaitez beti Horrezko matrikularekin gainditu duzu sarraskia. Eskerrik asko. Behar dugu Kandidoren amaiera audio bat. Gauzat esan baizut. Gauzabek egin bar dira eta bigarren kafean asko egiten ditugu zuzenean gertatzen diren bezala. Eta une honetan Kandidori esango dio gaizu Kandido. Kandido, barkatuko jak, aspaldi ez dit kasuik egin, ignei erez. Baina bigarren kafean sarraskiaren ahots horri amaiera bat eman bartzio hau, alegia, guatuko aiz. Sarraskia. Txuleta errajan genizkian honen ostean beste datu prestatuko izkiat, tolosa buelta itekenen, ze eniaute lorrita hementziok eta pentsatu diau, akaso, behar diaula hitz hori. Eniaute saiozu Kandidori mesedez urbiltzeko gurera. Kandido, etorri zaitez. Besarkada bat hemendik Kandido Urangari, eskuzabale eskini zigun sarraskiaren ahots hori, eta kaso beste itxiera esaldi bat edo itxiera hitzen bat lapurtuko diogu. Eta orain goizaldea. Eta hemen bizi gintezke, imaginario literario, musikal, sorpresa, referentzialismo, zinema proposamen eta gizati hartasun horretan, baina arratsaleko seiak ere bueltan ditugu eta, bueno, nola zen, infinituan zer gertatzen zen Goiuri. Luzegia dela. Batez ere amaiera aldera. Gu amaierari izten ari gara eta infinituan ezin bizi, gartxotun zain letona, plazer bat beste behin, datorna asteazkenean nien aizemen izango, baina zuek bai. Bai, earki ongo goea, orduan, Goiuri ez da, jefia gabe. Goiuri zu bihar arte. Bihar arte. Eta inaute lurritan nahi duzun arte, izango ditugu aitzaki gehiago, sorpresa gehiago eta kafe gehiago. Oso gustora gonaz, eskerrik asko zuen. Otza bizala latu eta Fantasiaren azken akordekin agurtuko zaituztegu, bihar arratsaleko 4 eta 5 hementsi izango gara, naiz irratian, bigarren kafean. Eskerrik asko entzule, guretzat ere plazer bat izan da zuek horregotea.
Keep calm and bigarren kafea.